hainbeste gerra alferrikako, denak astu militarra, indarra dauka arrazoi edo, arrazoia du indarra. Bakea beti erronka berri naizen ari zantzara, baina mundua aurreratzeko hori da bide bakarra. Abai endaian, itxasoan ditu arten, komentatu behar genuke, hizkuntza dela bitake. Naiz lakurri Bizkaia izan herri ondako bi parte, askotan harreman dire, onura asko da arte. Baina amaikak pasadira joan behartuta parte, mila esker arretaratik, zuen nahi duzuen arte, zuen nahi duzuen arte.